Eskarrik asko gita noi, eta hemen daukagu, Vital Open Science 2008ek sortutako lehen webinarra. Eta honen izenburua burua da, nola sortu low cost laborateri bat. Oso interes garrila ez da. Bueno, lehenik eta gain, eskerra gamerezki jogu Vital Fundazioari, Vital Open Scienceari, eta baita arabako ikastetxei. Beraiek gabe, ez izango zen, hau aurra ateratzea eta espero dezagun lankidetza prozesu askoen hasiera izate hau. Ni nigo leunda naiz, e, biokeko koordinatzaia, komunikazioa idago gionez. Saioan ziar zuen galdera jasotzen jungo naiz, eta gukaeran eos zein zalantza dekazuela ere, nik erantzun nengo izuet. Azire, jun botatzen mesez, ez zituzte simurtu, ez da izan gexak ontako. Bon, nire ondoan, Ricardo mutu berria dekagu, berak esperientzia ondila deka zientzian arluan, eta biogeko zuzen da. E, Beat bioteknologoa da, zientzia komunikatzailea, dibulgatzailea, eta bueno, orain txe dugu, ba, hau guztia zerta, zertaz di juan. Bueno, ni inigo inigo, esan duen ez bezala, bera da e, gure e, zientzia e, komunikazio koordinatzailea, eta, bueno, e, zuei eskerrak eman nahi zuet, batez ere gurekin haitik lehen webinar honetan. Gauza asko kontatuko ditugu webinar horretan, baina betez ere ikasiko dugu guztion, e, guztion artean zelan sortu dezakegu laborategi low cost e, merke bat gure ikastetxean edo gure etxean. Zelan ez, mila eskerrak baita ere Bittal e, fundazioari, e, mm -hmm. posible indute e, webinar serie hau e, sortzea. Hmm. Eta, bueno, biok, biok eh, elkartearen, eh, bueno, langile, ba, teo, langile guztiei. Azken finean, zuepentza, Vital Fundazio gauza askotan nintzen dela, teknika, kirola, zientzia garatzeko. Eta, bueno, e, beraiek gabe, ezin izango zen. gero ere, biok irabazi asmonik gabeko elkartea dugu. Eta hortxe dabiltza ez da, bion artean, ba, hau bana aurrera ateratzen eta horrez gain ba zientzileko eta partaietzako hezkuntza informalan e, horretan ibiltzen die eta Arabako ko, Arabako historikoko e, ikastetxe isoik dago zuzenduta hause guztia. Bueno, ba azalduko dut aportzu bet zer da biok elkartea eta zein da gure helburua, ez da? Batez ere biok elkartea guk e, egin nahi duguna da Errestasunak sortzea, edo norrek zientzia lantzeko aukera ba, izan da dila, ez da? Aixe. Azken batean, e, gaur egun zientzia lantzea ba, profesionalak eta egiten dute batez ere, Baina, e, bueno, aukera daude, aukera berriak daude, edo norrek zientzia lantzeko. Eta, bueno, aukerak baldin baditugu futbole, ba, musika egiteko, ez, edo, ez da, entzerkia egiteko. aukera baldin bestentzako, eh? Hoi da, zergaitik ez zientzia, eh? Aixe. Beraz, e, elkartea egiten duena da, ba, egiten ditu festivalak, egiten ditu tailerrak, ez, eh? egiten ditu kurtxoak, e, sortu, eh? eta, bueno, bat ez ere, egiten duguna da bi mogimentu internazional e, eh, ekartzen ditugu Euskal Herrira. Eh? Euskal alde batetatik, e, eh, zientzia komunitarioa, eh? Eh, DIY bio edo zuk, ze, zuk zeuk egin biologia, Uhum. eta beste alde batetatik herritar eh, zientzia, beste mugimendu bat Bye. eta bueno, eta baita ere Diko zientzia usted. zientzia irekia. Bale, Rikarraño, zuko esan dituzuna guztik DIY bi horritarren zientzia eta zu bakizkizu, nik, eh, baino agian, hemen dekau jendiak ez zitu hainbeste zautuko, ez? Hau, zertaz kontatu izaguzu pixka gehi edo? Ba, Si eh, ah, vale. eh, la, la biología Do It Yourself, Do It Yourself Bio, es un movimiento internacional de ciencia ciudadana que trata de crear una versión accesible y distribuida de la biología a través de soluciones tecnológicas de bajo coste y mayoritariamente al exterior de los entornos convencionales de la biología. Muchos de los practicantes no poseen una formación académica en esta ciencia, sino que adquieren sus nociones y las practican gracias al apoyo de la comunidad. Bueno, eso es Ricardo. Hau danaz, ze eh, cintia komunitaria, cintia gauza bea dia, esberdina dia, se roba. Ba, antxekoak dira, eh, inigo, antxekoak dira, baina desberdinak. Eh, sortu dira ingurugune eta pertsona ba, desberdinak sortu induten mogimentu hauek. Alde batetatik daukagu, zuk zeuk egin biologia, ingeles ez DIY bio, ez da, oh. bio, DIY bio, ez dena. Wow. Zuk zeuk egin eh, eh, biologia edo zientzia komunitarioa, community science, uh -huh. sortu inda, ba, jenda, jendea, jendea arruntatik, eh, jendea arrunta, vale. ba, elkartu indira artistak, eh, informatikoak, eh, ba, ez dakit, zientzia, zaleak, eh, uh -huh, baina okay. normalean ez profesionalak, baita ere ba, biologo, e, kimiko, kimikari, fizikari eta bar, asko, ba, eh? baina ez dutenak m, lan egiten e, zientzilari bezala. ikusten e, beraz, e, baina nahi zuten biologia lantzea mm -hmm. e, eta esperimentuak egitea. Ba, eh? Beraz, hasi ziren beraiek ba, laborategiak bere etxetan, bere zukaldean, e, mm -hmm. sortzen, e, bere, bueno, bere atxaz, eta e, laboratiki txikia sortzen eta esperimentazioarekin hasi ziren, eh? Polita, experimentuak, polita. bai, experimentuak egiten, ba, inguruguneko ba, gauzak neutzen, e, e, ikertzen, e, baita ere genetika purtsu bete egiten, mm -hmm. mikrobiologia egiten, fermentazioa, adibidez, ba, ez da hit, e, garagardoa egiten, zergaitik ez? Ah, eh? No gutzako ez da? Ba, Dane <laughs> bai, ba, bueno, azken batean, e, hori hasi zen, ba, poliki-poliki, Eta ba, batean talde hauek, ba, hasi ziren apurtzu bet, e, ba, antolatzen lagorategi hoiek eta alokatzen toki bat, e, ekipamentua lortzen, bigarren eskuko ekipamentua lortzen, e, eta hasi ziren beraien ekipamentuak baita ere sortzen. Ez da, ba, gaur egun daukagu maker mugimendua eta maker mugimenduaren bidez, ba, prototipoak sortu daitezke. Eta hori erakutsiko dugu gaur, erakutsiko dugu gaur. Beraz, hasi ziren hor bere laborategiak, bueno, ja ondo antolatuz eta lortu zuten ba laborategi profesional bat bezala sortzea. Eta hor ja hasi zen eksperimentazio genetikoa egiten, ingenieria genetikoa eta inbeste ba ja zientzia profesionala bezala. Vale. Orrun eh orrun eh, a ber zalantza ne zalantza Orrun Open Science hori eh? azkenen honen izena baita eh, Open Science da mugimendu hori zuk ointz esplikatu zuena da, ezta? Bai, mugimendu hauek eh, open science mugimenduaren barruan daude. Vale. Baina salduko dut lehen da bizi zer den e, eh, iritar zientzia, eh, ah, edo eh, citizen science. Erritar zientzia ez da etorri e, eh, ba, jende arruntatik. Erritar zientzia sortu inda laboratiki profesionaletan. Zientzilari profesionalak konturatu indira, ba, jendearen laguntzarekin ikerkuntza hobetu dezaketela, ez da? Bai. Adibidez, datuak jasotzen, edo datuak analizatzen, eh, aztertzen, bai. edo, bueno, azken batean, metodo zientifiko horretan egiten diren pauzu guztien, eh, ba, alderdi bat, eh, ba, biztanlei eman aukera hori, Ka, berai, biztanleak egiteko. Kao, diota, gi, jende gehiago onor barruan asko zo, eta. Beraz, lortzen duzu jende pilo baten laguntza. Ka, eta gainera, biztanleak lortzen dutena da, zientzia proiektu hauek e, ezagutzea, -hmm. zientzilari profesionalen lana ezagutzea zelan egiten dute zientzia, zein da metodologia zientifikoa, zer ikertzen dute eta zergaitik, zientzilariak baita ere azaldu behar dituzte gauzak oso ondo eta hizkuntz claro, argunta da. batetan dano kulertu dano kulertzeko hori da eta horrera horrela lortu indute ba biztanleak zientzia proiektuetan sartu adibide bat emango dizut uh -huh. Zu zientxilari zara, eta egin nahi duzu, ba, ikertu nahi duzu, e, plastikoen, e, ba, plastikoak e, uretan, eh, kontemainatzaile bezala, dauden ala ez. Bai. Eta zenbat daude, eta, bueno, ba, azken batean horretarako ze behar duzu. Behar duzu, ura, ur, ura toki ba, uh -huh. ura behar duzu, ez da? Bai. Hori neurtzeko, hori aztertzeko. Uh -huh. Beraz, zientzilariak ze egiten dute, sortzen dute, proiektu, erritar zientza proiektu bat, uh -huh. Nun, biztanleak mundu, mundu zehar, beraiek, ba, Bidali dezakete bere inguruneko ba, urak ikustet, ikustet. hori ikusteko, hori nortzeko, eta ia mikroplastikok aurkitzen baldin badira. Uh -huh. Zientza proiektu, erritar, erritar zientza proiektu pilo daude, pilo daude. Azkok be, osasunarekin e, sirikusia daukate, e, eta adibidez urrengo webinar batzuetan osasunari buruzko zientzia, herritar zientzia proiektuak. Webinar horiek ere ikusi, hau bakarrian, gero ikusten zeitu. Hori da, ikusiko ditugu, e, aztertuko ditugu proiektu zehatzak, ikusiko dugu zelan lagundu dezakegu zientzilariak proiektu horretan, mm -hmm. eta osasuna ez bakarrik giza osasuna, baita ere ingurugunearen osasuna. Azken batean gauza bera direlata. Hori da ez pentsatu gauza diferentia dela, gauza iguala dira. Hori da, gure ingurineko gauzazuna, azken batean gurea da. Dana eh? mundun, konekta auta da azken finean. Orduan, zukain azaldu ezun dana ez, lauratei komunita jokin duta da, eta nik uleruta lauratei laurateik lehenengua mundu nintzana, zu hor mm -hmm. zinala ez, kontatu iguzu pixkat nolako izan zan, nolako izan... Hori da, lehen da bizi izango dizut, bakarrik gauzatxo bat, Open Science, behar bada, argituko dugu apurtzu bet gehiago. Bala. Open Science nahi duena zientzia irikitzea. Ez da, azken batean zientxea, batez ere egiten da, ba, diru publikoarekin, mm -hmm. eh, gure diruarekin. Eta zientxearen helburua izan behar da, gizartea lagutzea. Eta, eta planeta, eh, eta bizidun guztiei, nolabait eh, ona ekartzea. Mm -hmm. eh? Beraz, e, eh, bueno, zientxerekia mm, lortu nahi duela, ba, ikerketa hori nolabait laborategitik atera uh -huh. eta gizarteratu. Eta horretarako, ba, egitea baita ere kolaboratikoa izatea, claro. ze azken batean hori hor dauze patenteak eta ez da isart, baina azken batean helburu ba, bueno, elburu hori da ona egitea, eta elkar lagundu behar, behar dugu, ez da? Claro. Bero bestalde bat hori, egitea zientzia eh, gizarterako eta baita ere gizartearen laguntzarekin. Uh -huh. Baina bai, arrazoia daikozu, eh, bueno, ni zorionez, eh, nengoen eh, New Yorken lan egiten, uh -huh. eh, eta bertan eh, ba, aurkitu nun Gen Space. Uh -huh. eh, nengoen lan egiten eh, New Yorkoko museo, zientzia, eh, historia nat natural museoan. Bai. Eta egun batetan, eh, bueno, eh, aurkitu nuen ba hori, zegoela laborategi komunitario bat. Ni zientzilaria izan naiz, izan zientzilari profesionala. Eta zientzilari profesionala bezala e, lan egiten nuenean, nire lagunak, artistak, batzuk, esaten ziaten, aizurriki, e, joe, nahi nuke zure laborategian sartu, zientzia eta artea, nolabait mm -hmm. lantzeko elkarrekin, eta zu kontatzen dituzun ba, laboratikiko esperimentuak eta oso interesgarriak dira. Mm. Eta guzt, nuke nire arte proiektuetan esperimentazioa eta biologia eta zartu. Baina zan behar nuen ez ez. Ezin nituen nire laborategian zartu. Dana ezin da, hain mundu honetan, no? ikasi ingerdezue. Hori hamak erakusten du da? Bueno, guke, alba dugu erakutsiko izu eta beraz, orduan, zer egin genuen, ze, ba, bere ala, jen espeizera jundu nintzen. Mm -hmm. Zer aurkitu nun, laborategi bat, benetazko laborategi bat, hori bai, ba, ekipamentua begarren eskukoa, uh -huh. edo, edo beraiek sortutakoa, eta zer aurkitu nun, komunitate bat hor, ba, denetarik, eh, artistak, Bye. zientzilariak eta ex-zientzilariak, uh -huh. eh, informatikoak, e, eh, makerrak, eh, denetarik, eh, zegoen informatiko asko, artista asko, eta bueno, hor komunitate hori, ba, Jolazten, eh? biologia egiten, ingurugunea aztertzen, hainbeste, hainbeste proiektu politak, eh? baita ere gazteak, amabos, amasei urtekoak proiektuak egiten. Ba, zue, zueke, hori igual etzea taiatu adin ja hortzau bete dauneko, baina agilean ja, alko hasi hortan. Bai, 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 izugarritzko proiektuak, gainera ikusten, it, ikusten beraien e, laborategi ba, anotazioak eta, Izugarrizko, ba, proiektu politak eta ondo landutak, eh? Eurikia Ni baina azkota. hobeto askotan, eh? Bueno. Zintzilarien nintzen, izugarrizkoa. Humile izati ere garrantzitsua. Horren, <laughs> Ricardo, zer iruditzen, jenez peizeko bideoa sartuko diogu? Bueno, hori da. Nik azken batean zoritzarrez ez nuen bideo bat egin, baina aurkitu dugu bideo bat, hor eh, Oliver, bai. Eh, lagun batek e, eh, berak azaltzen du apurtxu bet eh, e, Jen Spence e, eh, zorrera ez eh, sortu zen ah, so eta bae. ikusi dezakegu apurtxu bet la, laborategia sartzen dugu bideoak bai sartu sortu bideoa barrua bideoa Want to be a molecular biologist? Well, you can be at the world's first community laboratory. Using mostly donated equipment and found materials, a small group of biology enthusiasts recently created this lab at a warehouse in Brooklyn, New York. All the materials that we've made it out of are found materials, so glass doors. Uh, windows that were salvaged and repurposed. It's not just scientists who are working in the lab, it's people who are bringing their own curiosity. The Genspace founders see themselves on the vanguard of a new movement of DIY biology. So, Genspace is the first community bio lab, but it certainly won't be the last. I, I get the sense that there'll be a lot more labs popping up all over the country and all over the world. ba, urrengo diapositiban, hainbat mapa ikusi izakezue, eh? eta mapauetan gertuitu gertu ditu Madri, Barcelona eta zarago zeitu. eta hortxe badazka zue laurategi komunitai asko. Zue ikusteko, hemen gertu ere, etzate junber, estatu batuetara olako ikusteko. Hemen, penizuene, badazka Hori da, mogimendua edatu egin da, hasi zen e, e, Ipar Amerikako, e, estatu batuetako, ego eta ekialdek, ekialdek, e, mende baldeko e kostetan, eh? Mm. New York eta San Francisco. New Yorken GenSpace, Space, San Francisco BioCurious. Eta mm -hmm. biak oraindik jarraitzen dute, uh -huh. eta jarraitzen dute izugarrizko lana egiten. Baina gero edatu zen, hasi zen edaten Europara, batez ere, gero baita ere Asiara, Ego Ameriketan laborategiazko sortzen ari dira gaur egun, eta, e, bueno, hemen, hurbil, zuk esan duzun bezala, daukagu Zaragozan, mm. daukagu Barcelonaan, eh, DIY Bio Barcelona eta bait ere daukagu Madrilen, eh, mm. e, Media Prado deko laborategi bat biztandeak hor zientzia proiektuak eta aurrera emateko. Eta baita ere sortzen ari dira Almerian eta Granadan eta bueno, hor mugimendua hasi da nola no. bai, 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 bai. a ber, laste honea jatzen, espero desa hon baiat. eta bueno, hemen e, daukagu baita ere gure laborategi txikia. Egi, egi, hemen, eh, bai Eta gure helburua zein da, ba, laboretegi hauek, ba, herri guztietan, azken batean, ha. eukitzea. Zabaltzen eh? jutia. Ki... Hori da, kiroldegiak dauzkagu, hainbeste kulturretzeak eta dauzkagu. Eta gainera, laboretegi hauek baita ere, ba, liburutegitan, kulturzentrutan, unibertsitateetan, unibertsitatetan, beraz, hor agertzen ari da askotan. Eta hemen daukagu adibide oso interesgarri bat, uh -huh. Iberzibiz. Iberzibiz da, ba hori, e, e, irabazi gazmorik gabeko fundazio bat, e, eh, gu bezala, irabazi gabeko azmorik ez duena eta et, et, bueno beraiek et, bultzatzen dute erritar zientzia. E, baita ere aztertzen dute eta bere bere helburua da, ba hori, erritar zientzia lantzea eta aztertzea zer egiten den, ba hobetzeko, ez da? Eta Iberciviz deko laborategi komunitario bat. Beraiek daukaten laborategi komunitarioa ba oso profesionala da, eh? Antolatu dute profesional bat eh, bezala. eh? Uh -huh. Eta mm, bueno, e, Aroa da laborategi horren buruzagia, eh? Eta beraiek antolatzen ditu hor kurtsoak eta bar eta berarekin itza egin dugu mm -hmm. e, eta ikusi dezakegu laborategia eta e, ezagutzen du gora. Ba, ordun bideo barrua, ez? Barrua bai. Ole. Barrua. Hola a todos. Eh estamos aquí en el Web Lab de los de los laboratorios Cesa. Eh, pertenecientes a la Universidad de Zaragoza que están en el Centro de Arte y Tecnología llamado Etopía, ¿de acuerdo? Entonces ahora os voy a presentar más o menos el espacio físico que tenemos, ¿vale? Eh, tenemos este ¿qué veis? Esto es el espacio en el que hacemos nuestras actividades que se centran en la divulgación científica y la ciencia ciudadana, ¿de acuerdo? Tenemos el equipamiento típico de un laboratorio de biología. Tenemos un microscopio, aquí veis un microscopio en el que tenemos muestras de agua en las que miramos el crecimiento de microalgas, tenemos por allí aparataje de biología molecular con un termociclador, eh, centrífugas, incubadores, ¿de acuerdo? Y entonces aquí las actividades se desarrollan en diferentes áreas. El área de la microbiología, por ejemplo, aquí tenéis placas de agar, hacemos con los microorganismos bioarte, también hacemos eh, talleres de cristalización con cristalitos que aquí veis, ¿de acuerdo? Hacemos también. Talleres de biología molecular, como os he dicho, y talleres con biomateriales, ¿vale? Diferentes biomateriales, como la kombucha, ¿de acuerdo? Bioplásticos o biomateriales formados a partir del micelio de hongos, ¿vale? Los cultivamos en placas de agar y después de varios estados de cultivo conseguimos biomateriales, ¿de acuerdo? Y bueno, más o menos esto es lo que hacemos en este laboratorio. Hasta luego. Ricardo, ¿o de un vídeo y cursitado ni salansa sortu seit, ea nola. alduen laborate genoa izan daitezken baliagarri irakaslentzako eta ikaslentzako ze, hor baliagarria izan daitekeena? Bueno, azken batean, mugimendu hau eta laborategi komunitario hauek e, ba, baliagarri biztanle guztien txako. Baina, badauz laborategi batzuk dauzela batez ere zuzendutak e, ezkuntza, ezkuntzara zuzendutak, eh? ikastetxetarako irakasleak eta ikasleak laguntzeko. Adibide bat, Open Biolab Brusela zen daukagu. Beste adibide oso honak eh daukagu eh Laprovet adibidez Lozan eh, Suizen, uh -huh. eh, eta bueno, eh hainbeste dago, eh? Baina eh hauek bideratutak daude eta egiten dute mm, egiten dituzte proiektuak ikazleekin, beraz hor gazteak laguntza jasotzen dute, ba, laguntza profesionala proiektuak sortzeko, zientxa proiektuak aurrera emateko denetarik, eh? oso proiektu interesgarriak egiten dituzte, eta, bueno, orientazio batekin, eta ikasten dute, ba hori, hemen ikusten dugu irudian, zelan egiten dute pipeta batekin jartzen dute, egiten dute elektroforesis bat, horri ikusteko proteinak edo mm. ADNA. ADN-a, mm. eh? eta, bueno, azken batean, eh, bueno, programazioa dago bidratuta e, eh, irakazlei laguntzeko, Eta batez ere aukerak sortzeko ikasle ikasleak hori zienchalanseko aukerak sortzeko, ez da? Eta bueno, mugimendu hau hain ai, nedatu da, osea, hain arrakastatua egiten ari da. Zeilan mm -hmm. daukagu Netflixen? Bueno, daukagu serie bat Netflix toki danetan sartzea. Bai. <laughs> Orain guztiok hau Netflix., Netflixe, ba, bueno, ba, kasu honetan eh gomendatzen dut serie hau ikustea ze gainera polita da, eh interesgarria. Eta gainera, bueno, ikusi dezakezue, ba, mm, hori mm, biohakerrak nolakoak dira biohakerra. eta Biohakerra. Bai, bai. Zer, zer da biohakerra? Nik ez dut Bueno, badakigu zer den hacker bat, ez da? Ba, Azken batean, ba, hacker bat ez da gauza txarra. Hacker bat egiten duena da gauzak aztertu ezagutu barrutik zelan funtzionatzen duten, mm -hmm. baliteke hori informatika arloan edo elektronika, robotika, ez? E, makinak eta baina ezagutu eta baita ere nolabait aldatu, hobetu bai. eta erabili, ba, propos, ba, dibidez, ba, gauza desberdinetarako. Eh, hori egiten dute jakerrak. Bai. Ba, biohacker bat berdina, baina makinak erabili beharrean bizidunak edo edo sistema bizidunak erabiltzen ditu. Ah, asko. Hori da. Eta orduan, ba, izugarrizko gauzak egin daitezke. Gaur egun teknologia, bioteknologia, hainbeste aukera sortu inditu ja, eta teknika daude ba, ba, bizidunak eh, aldatzeko. Baina ez da bakarrik bizidunak aldatzea, baita ere ba, bizidunak aztertzea, eta ezagutzea hobeto, eta ezagutzea hobeto, ba, adibidez, ba, hori gurosasuna hobetzeko, edo, edo nekazaritza hobetzeko, edo, bueno, eh, hainbeste gauza ingurugunea hobetzeko. Eh? Mm -hmm. Adibidez, dakigu, Hala. bakteriok eta jaten dituzte plastikoak, behar bada, hor dauzkagu aukerak, ba, plastikoen arazoa but, apurtzuet, Bae, betzeko, ba, Zaiatu dira hor ikerketa egiten, eta egon dira proiektu, baina aurre Hori da, hori da. Beraz, e, eh, bueno, biohacker eh, daukagu zerioat, baina ikusi nahi duzu biohacker laborategi bat? Ba, bueno, nahiko. Ba, daukagu, Banesa Lorenzo bera da biohacker, ba, eh? biodiseinatxailea, uh -huh. eh? eta eh, bera egiten du lan jakuarium e, eh, biohacker edo biomaker laborategi batetan. Izen erra prepatu dut, eh? Bai, eta... Jakuarium. Jakuarium, da. Bai. Aquarium. Eta ikusiko duzu, eh? Ba, laborategi hau, zelako da den, ikusiko duzu dela, ba hori, deko ekipamentu asko, baina bigarren eskukoa. Mm. Eta baita ere, ekipamentu asko, beraiek sortuta, ikusiko dugu bioimpresora bat, bera, eh, banezak sortutakoa, eta, bueno, ikusiko dugu hor, eh, pertsona bat, hor, esperimentu bat egiten, eta, bueno, e, mikroskopioak eta hainbeste gauzak, baina e, e, low cost e, maker laborategi bat da. Ba, ikusiko dugu bideo. Ba, hai, egurra ikusi gen. Ale, banesakin lagatzen zaitu dugu. Il veut que je fasse une photo Ah, c'est une photo. Ah, ouais. Oui, il peut, mais moi je ne fais pas partie d'Aquarium, mais c'est pas grave. Mais euh, bon, ben, je ne sais pas. Oh, Qu'est-ce que tu fais suis... suis... Qu'est-ce que tu fais Tu une photo d'un homme <inaudible> en faisant quelque chose Pas de problème. On expérimente notre nuestro... YouTube. polita eskua bidioa. Baina, gau, nik zalantzak bat hemen, protagonistak nahiko heldu dira, Vanessa heldua da, unibertsitatean daude, so pasadia, eta gure audientzia nahiko gaztia da. Ordu, ne, galdea, behaiek badeke biojak errizatia, edo, indezakete DIY bioren gai augustin sartu daitezke, Ba, leke hain gaztek izan da biohak errizatia. Ba, bai, gaur egun posible da, posible da. Eta gainera daukagu adibide oso interesgarri bat. Mm. Daukagu po, Pau Anta. Pau Anta ni e, orain dela urte bat e, Bostonen e, egin zen biohacker eta biologi komunitario e, elkarpen el, bueno, el bat. Mm. Eh? Biosamik deitukoa. Eh? Eta horra aurkitu nuen Pau. Eta, bueno, arritu da gehitu niz, eh, gaztea, ez da, bera horra urtekin eta bapatean aurkitu nuena da pau dela gida honen, hau da genetika, ingenieria genetika gida bat eh, donorrek lantzeko, eh, eskolentzarako oso aproposta eta pau hemen daukagu editor junior Honen editorea. Hain gaztia eta ja editoria. Bai, bai, bai. Eta azken batean, bueno, hau da, zuke eskatu eh, duzun, adibide ba, oso aproposa. Bai. Veras si cheguen tuvo eh, que tuvo el carris que está oso interés ...eta, bueno, el carris que está ...erakutsiko Sati Bachuk era cuchico y vale, Oso, ba, ¿no? Ba ba, otra va, ba. la vida. Mí a Paul Eakin lavarse todo, útil Cuando tenía 12 años, uh, mi papá me compró una máquina de ese startup de amino y es una máquina que puede calentar. Enfriar e incubar uh, células y otros productos químicos, y, y con esa máquina podía empezar a hacer experimentos donde co cogía células, las modificaba para tener colores diferentes y a veces también las modificaba para ser bioluminescentes. Y bueno, así empezó uh, mi, mi relación con ellos, y también desde ahí ya me hice un aficionado de la biología. Ahora mismo ya no estoy haciendo esos experimentos, ahora estoy haciendo un proyecto, estoy intentando producir seda de araña sintética para que tengan conductividad eléctrica. Entonces, de esta forma, la seda de araña se puede utilizar, en, por ejemplo, en ropa, para hacer circuitos y en muchos otros casos. Bueno, uno de los fundadores de Amino, Justin, ahora es mi uh, mentor y cada semana, semana, semana y medio, uh, le llamo, le cuento lo que he hecho, le digo, vale, he estudiado esto, eh, he aprendido cómo funcionan las patinas de la seda, cómo se forman, uh, qué han hecho otra gente y él me va recomendando qué, qué debería hacer. Así he ido avanzando y ahora ya estoy... Ya casi para ir a un laboratorio y producir el producto final. Todo lo he podido hacer desde casa. Lo que yo quiero producir es seda de telaraña, como si fuera seda normal, pero cuando le pones una carga eléctrica, o tiene conductividad eléctrica, la electricidad podrá ir de un lado al otro y así podremos hacer circuitos en la ropa, por ejemplo. Si yo quiero poner luces en mi ropa, aprieto un botón y con esa seda la electricidad va y ilumina todo. Yo conocí a los fundadores de Amino porque yo compraba sus productos y un día me dijeron que estaban haciendo este libro y querían unos editores, unos chicos de mi edad, para leerlo y decirles si estaba demasiado complicado, hacía falta explicar algo más, si estaba bien, porque claro... Ese libro es para que chicos de mi edad uh, puedan entender la biología sintética, la bioingeniería. Y entonces lo, lo importante era que chicos jóvenes lo leían y dijeran si lo entendían o no. Entonces me llamaron, me dijeron, hey, ¿quieres ser un editor? Y yo, y yo dije, por supuesto. Y así empezó. Después de eso, er um, fui al Biosummit, que era esta conferencia de biotecnología que en el, en el mit que pasa cada año y ahí aprend, aprendí que la verdad es que en, en el campo de biología y biotecnología hay muchas diferentes cosas que se pueden hacer. se puede hacer medicina, se pueden producir ma materiales, se puede modificar organismos. por ejemplo, si, si alguien es ciego, se pueden mo modificar para recuperar la vista. Y si alguien ya tiene vista normal, se puede modificar para tener vista aún mejor. Para mí la biotecnología y la biología sintética es poder crear cosas utilizando la vida como un tool. Y la verdad es que se puede hacer muchas cosas uh, en agricultura, comida, energía, se puede hacer materiales sintéticos. Y lo que a mí me gusta mucho de la biología sintética y es que como es un campo de ciencia muy que se descubrió recientemente uh, aún no se saben los límites la, en la biotecnología solo se descubrió modificar organismos hace hace muy poco hace mejor 30 40 años entonces los descubrimientos importantes aún se tienen que hacer uh, bueno esto es una simplificación pero lo que yo hago es Cojo unas células de, normalmente de e -coli, e. coli y las caliento. Y esto causa que la membrana um, sea más permeable. Entonces, pongo el ADN que hará el cambio que yo quiero. Por ejemplo, si yo quiero que tengan uh, un color nuevo, ese ADN um, produciría una proteína um, del color que yo quiero y entonces pongo el ADN con las células, uh, pasa la membrana y luego rápidamente enfrío las células para que la membrana sea haga más rígida y el ADN no vuelva a salir. Mm -hmm. Y de las, a lo mejor dos o tres mil células que yo tengo, solo una o a lo mejor dos um, serán modificadas si hay un ADN uh, para un tomate no sé, grande y otro tomate que tiene mucho sabor, puedes coger la parte del ADN del tomate con mucho sabor y ponerlo en el de, que tiene, el de que es grande y tener un tomate grande con mucho sabor. Yo creo que la biología sintética tiene mucho potencial, como muchas cosas, para ser o, o para mejorar la vida de todos o para ser un desastre. Por ejemplo, la física consiguió pues, poner gente en la luna pero a la misma vez con la física producimos las bombas nucleares. Entonces yo creo que todo depende de cómo lo utilizamos y si nosotros como científicos somos responsables de asegurarnos de que los usos son para el bien de todos. Uh, por lo que yo he visto en el BioSummit, uh, que en esa conferencia había como 500 científicos de todo el mundo, había muchos amateurs, pero... También habían expertos, gente que tenía su propio laboratorio. Y por lo que he visto, la gente ahí era gente razonable, inteligente, que se preocupaba mucho de, de la ética, de asegurarnos de que lo que, lo que hacemos uh, no solo lo estamos haciendo para ver si podemos, pero sino también por si deberíamos hacerlo. Y es muy importante no, desmotivar, no desmotivarse. Uh, porque piensas que a lo mejor no sabes mucho comparado con los científicos que han estado haciendo esto toda su vida. Yo mismo he dudado en mí, uh, por ejemplo, cuando yo fui al baño para la primera vez, estaba en el lugar estaba lleno de expertos ya, y de los niños que sí habían, todos eran los superdotados o, uh, o ya casi sabían, uh, sabían muchas cosas. Por ejemplo, yo hablé con un chico un año uh, más joven que yo, y él me contaba que está haciendo una inteligencia artificial para encontrar vida en otros planetas. Lo más importante es hacer, hacer, hacer experimentos, prácticas, proyectos, porque a ver, ¿sabes? la teoría es muy importante, pero poder hacer experimentos no solo te da experiencia en el laboratorio, pero uh, te permite conectar lo que has aprendido en los libros, en la clase, con, uh, con los experimentos. Porque si ya has hecho muchos proyectos de prácticas será mucho más fácil porque ya sabes uh, cómo modificar las células, cómo uh, utilizar los productos químicos uh, cosas así. O sea, hacer experimentos. hasta la próxima. Power de la <laughs> Eta baino zertaz dijua zehazki liburu hau? Ba bai, behitu. Berak esalduen duen bezala, ba, bera lagungarria izan da liburu hau sortzeko. Uh -huh. Azken batean hau zer da, gida bat edo norrek azteko ba, e. genetikoa Ka. egiten eta lantzen. Etxean, eskolan edo bere maker tokian, ez da, ba, eta, edo, edo laborategi komunitarioan. Eta ikastetxeak ere. Hori da, eskolan ikastetxetan, ba. eh? Baina, bueno, batez ere, hemen azalt, behitu, gainera, gainera, izugarrizkoa, beste bi editore deko, bat da da pau, eta bestea da Patricia. Pastrilla zazpi urtekin azizen, ba, zen. eh? Eta, eia zateko, mm, ep, ni ezagutu nuen pau, eta, ba, ba, mutil jatorra, baina runta, ez, ez da hor, zerebro bat, ez da, ez da ez, ez, baina, bakarrikan, bera aukidu, aukera, ba, alako gida batekin, eta, e, ba, nola baite, tresna berezi batzuekin eta baitzean e, ingenieritza genetikoa e, egiteko aukera izan du, ez Liburu honek e, azaltzen du, ba, gauza pilo bat, alde bat eitatik, azaltzen du, ba, teknika, ez, eh? zelan mikrobiologia, zelan e, aziditzak ezu zelulak, e, eh? eskerikia, koli, etzean, baita ere, zelan egin dezakezu zelula horiekin ingenieritza genetikoa, transformazioa, zartu, ADNA zelulan barrutan, adibidez berak esan duen bezala, ba, fluoreszente bihurtzeko, eh, zelula hiekin mm. eta gero hiekin, ba, adibidez, ba, margostu eta bar. Eta bueno, e, baita ere azaltzen du, e, ba, zelan sortu dezakezu zure tokia etzean edo eskolan, ba, ba, bai. genetikoa ba, bai. egiteko. Erki, eta orduan, hori jakin da, e, ikastetxek aurkitu dezakete horrez gain, libru horretan, baliagarria izan lehikela, baien laborategi egiteko. Bueno, Alde betetek, daukagu gida, alako gida batzuk, gero baita ere, DIY komunitatea, e, bere web horri taldeetan dauzkate, e, ba, wikiak eta hainbeste, bueno, azken batean hau da, zientzia irikia, beraz guztiok, eh, ba, jartzen ditugu protokoloak eta azaltzen dugu zelan egiten ditugun gauzak eta abar. Beraz, e, bueno, azaldu dezakegu apurtzu bet, hobeto e, zelan sortu daiteke, e, laborategi bat, eh? ikasleak, irakasleen laguntzarekin zelan sortu dezakete alako laborategi bai. bat beraien ikastetxean. Baina, materiala, berdezu ere laborategi gauza egiteko, zonluka osoenik bat material hori joan eta zer nola egitean dana? Hori da, saldu dezagun, ekipamentua. Eh? Nola baita, eh? oinarrizko ekipamentua zein den, hemen daukagu adibide batzuk. Alde batik datik, bueno, e, eh, gida honek baita ere deko eh, aukera bat, eh, ba, ekipamentu bat erosteko, eta hemen daukagu beste adibide bat, e? Eh? Low, low cost laborategi bat eraman garria. Kutsa hau eraman dezakezu nahi tokira, oporretan, mendira zoazinean, ba, hor eh, zientzia lantzeko, analiziak, analizia genetikoak eta egiteko, eta deko behar duzun guztia biologia molekularra egiteko. Bueno, guzti-guztia ez, baina oinarrizkoa bai. Eh, dekozu e, termozikladore bat, e, PCR-ak egiteko, bai. ADN-a fotokopiatzeko. Goatu, eh? PCR eta termozikladore ez da da. PCR da teknika, baina aparatu hai termozikladore ditze zaio. Hori, azken batean, termozikladorea, itzak duen moduan, temperatura aldaketak e, sortzen ditu. Eta temperatura aldaketa horiek metal honen barruan, uh -huh. Egiten dutena da, erreakzio desberdinak bultzatu edo onartu, eh? Hau azalduko dugu baita ere. Baina, bueno, hemen adibide bat, honetan daukagu, uste dut hau, mila, mila bosteun euro inguruko ekipamentua dela. Baina, ni proposatuko dut beste aukera bat. Uh -huh. Aukera berri bat. Gaur egun, esan dugun bezala, la, laborategiko ekipamentu hauek guk sortu deza, ditzakegu. Uh -huh. Eh? Maker eh, toki batetan, Impresora de impresora bat baldin badaukagu. Bai. Eh, laserrebakitzaile bat baldin badaukagu eta ez bad ez badaukagu eskolan da beti dause maker, e, Maker tokiak edo fab fabrication labs, e, Fabrikazio mm. laborategiak alako gauzak egiteko. Behar dugu apurtxu bet baita ere elektronika lantzea, Arduino eta alako gauzak ezagutxia. Baina ez da baterre zaila, eh? Mm, Gasleok e, alako tresnak e, sortu ditzake. Bai. E, Ez da batera ere zaila. Baina, ez alda material guztia oso garesti izango. Bueno, zuk zeu gehiten baldin baduzu ez? Oso merkea, oso merkea. Horregatik izaten dugu, mila eurotik azpitik, da, daukazu, vai. biologia molekularra eta no? biokimika eta... Hortik gana azpitik, jo. Nei esan bat nik esan gano, mila euro balio jozitula. Bai, bai, bai. Gaitza rea. Gero baita ere, daukazu ez aukera batzuk, adibidez, ba, zientxilari profesionalei eskatu... Oie, e, a ber, e, daukazu... Bigarren eskuko ekipamendurik ba, guri usteko eh? eta adibidez orain dela gutxi dut Euskal Herriko Unibertsitateak mikroskopio batzuk eh, eh, mandituela ba, eh, ikaste txei. Baita ere, sentrifugak eta beste laboratiko trestak ba, hori da posibilitate bat. Beste posibilitate bat, ba, zuk zeuk Bigarren eskuko interneten behiratu eta Bigarren eskuko Laborategi ekipamentuak asko daude zenen eta laborategi profesionalak berriztu egin behar dituzte ekipamendu horiek, ba, ekipamenduak hobetzen, hobetzen direlako, eta, bueno, ba, zientzia ba, gaur egun asko, asko aldatzen da denbora gutxian, eta ekipamendu berriak sortzen dira, eta ekipamendu zarrak oraindik dira oso honak, ba, biologia komunitarioa edo biologia egiteko ba, ikastetzean, ezta? Baina azalduko dituzut, dituzut hemen zer daukagu. Eh? Vale, oso, no. Bueno, alde batetatik zer daukagu. Hemen, hau da, eh, kit bat eh, bakterioekin margosteko. Mm. Bakterioekin margosteko aukera desberdinak ditugu. Alde batetatik, bakterio batzuk pigmentoak sortzen dituzte, eh? kolore duen pigmentuak, kolore desberdinak, eta egin ditzakezu, ba, margosten duzu, plaka hauetan, Petri plak hauetan hemen jaio hemen azten dira bakteriak, eh? Eta orduan margozten duzu, ba, adibidez, tresna hauekin bakterioak eh, likido batetan daude eta margozten duzu hemen agar honetan. Hau ingelesez esaten dute agar art. Arte agarrean. Agarra da bakteriak jaiotze hastea ja, egiten diren ba medioa, ez da? Bai. Eta konpetitazio internazional bat dago agar arte iturikoa. Beraz, margozten duzu eta berrogoita sortxi hor dut dira bakteria kolonia hoiek eta bapatean ikusten dituzu koloreak. Beste aukera bat da erabiltzea bakteria eh, florestenteak. Uh -huh. Pau azaldu duen bezala, zartu dezakezu eh, proteina florestente eh, genea bakterio barruan, eta orduan bakterio hoiek sortzen du proteina hori, eta argi ultravioleta azpian jartzen duzunean, ba, ikusten duzu e, bakteriak e, sortu, e, botatzen duten argi hori florestentea. Eta zure artea ikusiko duzu bapatean hor agertzen da. Eh? Ba, bak praktikatzen urrungo lehiak eta mundialen bak azu lehenengo Hori da, eh? irabazi dugu agar art, -art eh, Hori txapel, da. Eta beste aukera bat da, jartzen duzu gene bat, bakteria horiek bioluminiszente izateko. Beraz, ez biofluoreszente, baizik eta gene hori sortzen du proteina batzuk eta bakteria egiten du argia. Uh -huh. Hori baita ere landaretan sartu dezakezu eta papatean landareak sortzen dute argia. Eta bueno, hori hemen daukagu agarar e, e, kit bat, ba hor ikastetxean edo etxean lantzeko. Zer gehiago daukagu? Hemen daukagu neurozientzia ekipamentuak, eh? Estatuatuetan neurozientzialari gazte batzuk pentsatu zuten. Bueno, Atera behar dugu neurozientzia laborategitik, ze hau da oso interesgarria, eta denok euki behar dut aukera neurozientzia lantzeko. Beraz hemen daukagu, beraiek sortutako ekipamentu batzuk, uh -huh. eta baita ere guk sortutakoak. Bai. Adibidez, ekipamentu hauekin zer egin dezakegu? Egin dezakegu, e, bueno, beitu, low cost esku bat, izten dela eta irekitzen dela, eta hau konektatuta ekipamentu honetara eta gure gure eskura nik hau egiten duanean esku berdina esku no, hau orre, gauza bera egingo du gauza bera egingo du baita ere hau konektatzen badut nire bezora eta gero hemendik makina honetarra eta zure bezora orduan mm -hmm. ni gau egiten duanean zu zure eskua nahi gabe itziko zu kuriosua beraz hor kontrolatzen pertsona kontrolatzeko aukera sortzen dugu Pelikula bat entzako aproposa. Beitu, hau, izugarrizkoa. Hau, labezo morro batetan jartzen dugu, bai. eta konektatzen dugu beraien antenetara ez da. Bai. Eta honekin, aplikazio mobil batekin, bai. lortu dezakegu labezo morroa jutea alde batetara edo bestera. Uh -huh. Zer, botatzen duzu impulso elektriko bat hor beraien antenara, eta impulso elektrikoa hemen jasotzen badute, ba, jungo dira bestalderen, zer, bai. beraien pentsatzen dute ikutu Ka... dutela gorma. Bai, ulertzat. Eh? Zer gehiago daukagu? Hoi sustok emateko jendei aproposa. Hori da, hori amari asustatzeko. Bai. Da, kontrolatzen. <laughs> ez? Bueno, guk askotan, bueno, e, labesomorrak dauzkagu, hmm. eta zan behar dugu baita ere bere, bere osasuna eta honegotia oso garrantzitsua ba, Hemen beti zientzian, ibiltzenen bizidunen bat, beti segurtasunakin. Naiz eta la bezo izan, eh? Bye. baina guk azken batean biologa gara maitatzen ditugu baita oh, ere labezo morroak. Bizi undanak errespeta du Hori da. Zer daukagu hemen? Hemen daukagu mikroskopio digital bat. <laughs> eh? USB mikroskopio bat. Eh? Oso, bueno, oso aproposak, eh? dira. Baina, hau baita ere, sortu dezakegu. zelan, kamera web bat erosten dugu. Ateratzen dugu lentea. Buelta ematen diogu. Eta bihurtzen da USB mikroskopio digital batetan. Hau ez balio du berra da hori eta edo gehiago. Hau, lau bost euro uh -huh. kostatuko du. Ze o, gaur egun e, webkamara horiek oso oso merkeak dira. Eh. Ze ja ordenagailu guztiak daukate bere webkamera hori. Bai, denboak dana azkenen merketzen jutea. Hori da. Zer gehiago daukagu? Bueno, hau guk sortutako airearen kalitatea neurtzeko e, makina bat da, eta honek neurtzen ditu bi gauza. E, anidrio karbonikoa edo CO2 famatua, eta e, baita ere e, zenba partikula dauz airean, eh? uh -huh. eta tamainu eh, e, desberdineko partikulak neurtzen ditu. Bai. Zergaitik sortu duen dugu zentzore hau? Ba, alde betetetik, edon horrek airearen kalitatea neurtzeko aukera izan uh -huh. daira, eta beste alde betetetik oso erlazionatuta dagoelako COVID, sars cov virusaren transmisioarekin. Uh -huh. e, CO2 konzentrazioa oso altua denean eta partikula asko daudenean airean, eh, ba, orduan eh, transmisioa asko zere asko hunditzen da. Beraz, ekipamentu merke batekin 100 euro baino gutxiago lortu dezakegu jakitea eta adibidez, ikasleak beraiek sortu dezakete edo beraiek fabrikatu, eh, ekipamentua bere bere ikasgelan jarri monitorizatu, eh, behiratu egunero balioak, ordenagailuan hartu balioiek, eta sakabanatu mundu osora. Eta hori ja, gertatzen ari da beste tokitan, eta gu gure dugu, Euskal Herrian baita ere, Euskadin gertatzea, eh, eta alaban gertatzea, noski, alabako ikastetxetan. Baina baita ere, posible da, hau eramatea, ba, ba, ez da hit, ba, beste tokitara, kulturzentrutara, eh, ba, ez da hit, polik, ba, bizidunak jakiteko airearen kalitatea zelan dagoen, eta baita ere, ah, jakiteko virusaren transmisioaren arriskua. Eh? oso garrantzitzu. Hori da. Eta bukatzeko, ze, bueno, hemen daukagu, eh, guk egindako, e, eh, impresora, irude impresora batekin eta motor txiki batekin egindako e, eh, zentrifuga bat, hemen daukagu PCR, e, eh, poltsikoko PCR bat, hau dira, ba, PCR hau sortzeko behar diren gauzak, eh, jaso indugu orain dela gutzi eta guk gaude geurea egiten. Okay. Eh? Baita ere ikastetxe baten laguntzarekin. Eta azkenez daukagu mikroskopio hau, hau da DIY mikroskopio bat zure esmarfonerako, eta bakisu daukagula webinar bat bai. honi buruz. Oios gaudu da. Eh? Eta adibidez, hemen daukagula ina, jartzen da hemen, eta beitu, kenduko dut hau, zatitxo hau ikusteko zelan den. Eta lagina jartzen da hemen, mugitzen da robe da honekiz, gurpillo honegaz mugitzen duzu goruntze eta bera enfokatzeko, hemen dau lentia, eh? eta, bueno, bakarrikan jartzen da horrela, eta mobila jartzen dugu, eh? smartphone jartzen dugu hemen gainean, izugarrizko bideoak eta argazkiak egin daitezke, uh -huh. eh? eta oso mikroskopio merke eta potentea da. Beitu, ba, hola, nolaztizuen klasen lagako smartphonea egiltzen, Hago klasen sartzera ditu, baka zu esmafona ibiltza, zike, bentajak da Hori da, beitu, e, alako tailerrak, e, mikroskopioa sartzeko e tailerrak egin ditugunean, eskatu indigu, irakaslei, mesedez, eskatu ikaslei, smartphoneat ekartzea <laughs> eta erabiltzea, ez da? Claro. Eta guztiok pozik, guztiok Vai. pozik, ze, azken batean, bueno, erabiltzen dute, ba, modua propos batetan, eh, zehar. Gainera ez ze daukagu, daukagu, au, au, hauetako tailer batetan, gazte batzuk zeunden eh, Dafnia, Dafnia da eh, ba, bizidun mikroskopiko bat, eta transluzidoa da, beraz ikusi dezakezu bihotxa eta barrukoa. Eh? Oso, oso bizun berezia eta interesgarria. Bai, hemen dikan dekau gaina. Eta oain bideoa sartuko izue, zera zuek ezautu ezazuen, Dafnia zer den, zein den, eta nola funtzionatzen. Hori da, gazte batzuk, mikroskopio negaz eta mobilarekin, eh, smartphonearekin, bat batean ikusi daznia eh, batek ba, jaiotzen. Uh -huh. Eta, bueno, ikusi dezagun eh, bai. beraiek egindako bideoa. Barrua bideoa. Yo estoy pensando en la pobre madre. Ay, me yeah. ya. ¿Qué me ha salido? Pobrecita no, Dime, no, organizarse? La S. La S. La S la Uy, Espera, no, no la pueden organizarse para de salir. De están? No, porque el que sale primero se vosotros? lleva la herencia, ¿Sí? así que es... Pero ya ha no. salido. uno <laughs> Bueno, vaya, hay una bestia, eh. Ya, esto ya les da igual, no se van a llevar el dinero. Ay, ahora... Están aplastados. Pues bueno. mira que bien. Ahora, ahora. ¡Venga! ¿Ha nacido? ¡Sí! sí. ¡Bai, bai, bai, bai! qué mono! <laughs> Hau dana jakin da, negaldera, ze indezakete honekin danakin ikasle abek? Ba, gauza, ba, gauza. Alde betatetik, ba, bueno, esan po, pau eh, azalduen bezala e, eh, ingenierita genetikoa, eh? uh -huh. Daukagu Ad adibide bat, baita ere E, pau esan dakoa, daukagu e, hemen e, taier bat, e, egin genuen e, taier bat, hor, e, New Yorken egin genuen taier bat, bai ere hemendik Euskal Herrian egin ditugu alakoak, baina ikusten ditugu gazteak, hor, e, e, neska eta ba, bakterioekin margozten, lehen esan dugun e, bioarte proiektuak right. egiten eta right. e, agar-art. Eta hemen azpian aurkitzen duguna, ja, da, bioartista, profesionalak edo bioartista, bueno, ja, unibertsitatean dauden artista, art, arte ikasleak egindako, ba. egindako lanak. Praktikakin bakasu horra Hori ba da. Baina, bueno, e, asko, gauz asko egin daitezke. Gero dauz baita ere txapel, txapelketak. Aigem da, e, ingeneritza genetiko txapelketa bat. Eta aigem oui. e, ematen ditu baita erre tresnak, mm uh -huh. ba, ba, ingeneritza genetikoa egiteko. Eta hemen daukagu, Iruñako talde bat orain dela, bueno, e, bibina meretzean, eh? irabazitako e, ba, txapelketa horretan, irabazit zuen atal batetan, izugarrizko proiektu polita egin zuten, eta, bueno, e, adibide oso, oso urbila ez da, zelan gazteak, hori e, dira, hori dira, bueno, ez dakit, e, e, preuniversitarioak, eta e. izugarrizko e, lana egin zuten. Eta, bueno, e, hainbeste gauza egin daitezke. Mai. Eta, ka, oain, ze aurkeztuko izu egu, zutzako erronka bat dekau. Aber, kapazak zeaten erronka hau aurre emateko. Ricardo, esplikatu iguzu mesea. Bueno, saizina? alde batitatik, gure duguna, zuek baita ere erronkak botatzea, e, eh, guri. Eta gu, eta Bittal Fundazioaren elkarre laguntzarekin, erronka hauek aurre matea. Ba, gure erronka, botatzen duguna orain da, sor dezagun elkarrekin biolaborategi komunitario bat, biolaborategi bat me, merkea zure ikastetxean. Uh -huh. Zela egin dezakegu? Ba, dibidez, ikasle batzuk udan edo klase eta gero elkartzen, elkartzen dira edo elkartzen gara eta laguntzen diegu ba, tresna hauek sortzen. Irakaslei baita ere, okay. eh? irakasleen laguntzarekin, baina batez ere ikasleen, ikasleek eh, egin behar dute. Bai. Eta gero beraiek edamaten dute, bere ikastetxera datorren urtean, datorren kurtsoan, era erakusten, erakutsi, bez, bez ba, klasekidei, zelan egin dituzte tresnak, zertarako erabiltzen dira, esperimentuak egin, eta ja, hortik aurrera proiektuak lantzen atzen gara. Hori da, botatzen dugu erronka. Ba, hortxe da kasu edo esapioa. A ber, kapazak aurra emateko. No, ba, asko, ganatik, Ricardo, honekin ja bukatzen ari oso interesgarria izan da, gila esan, netzako, eta eh, zuentzako espero e, interesgarria izana. da. Ezkerrik asko zuri, eta zuei guztiei, eta uste dut, galdera batzuk dauzka ba, da, ez da? Lehen osan bezala, YouTubeko txatetik bazkazu, ba, zeneka zuen jartzia galdeak, eta, Baitere, bueno, ere, oain, WhatsApp bain bidez. Itu, bai, eta WhatsApp bidez, hor e, eh, dekazue gure zenbakila, eta hoxe, bazkarrik asko. Eta, oain pasako gea, YouTubeko galderai, ba, bistasoa bat ematea. Orduan, galdetzeigu igu, ikastola galdetzea igu, e, kaixo, aipatzen ari zareten liburuen izenburua txatean jartzerik, bai? Bai, noski, jarriko dugu, eh? Bueno, izena da, zero, eh? Utsa, genetic engineering hero, eh? Utsatik, nola pasatzen gara, ingenieritza genetiko eroe bat izatera, eh? Eta, bueno, hau, eh, E, erosik, bueno, behiratzen baldin baduzue online aurkituko duzue, eta, bueno, hau da purtsu bet gure gida baita ere, baina zorionez hainbeste aukera daude baita ere doainik. Bai. Eta gu dauzkagu protokolo asko, eta, bueno, beste laborategi komunitarioak dauzkate protokolo asko, baina txatean jarriko dugu izena, eh? Bai. Zer gehiago, zer beste galdera dauzkagu? Ja, txaten dakazue, nahi bat ezue. ikastolak galdetzen du, Tresnak egiteko eskuliburuen bat aipatu dezakezu, eh? piezak, arduino eskemak... Bueno, hori baita ere, e, eh, hemen ez daukagu, baina e, eh, bueno, guk egiten eh, duguna da, askotan egiten eh, dugu eh, kolaborazioak ba, maker espazioekin eta makerrekin, batzuk dira oso onak e, eh, impresio, irude impresioarekin, beste batzuk e, laser ebakitzailearekin, edo beste batzuk informatika eta zirkuitoak, alako zirkuitak egiten. Baina, bueno, guk egiten duguna da, alde betetik hauek sortzen ditugu, baina baita ere, aukera ematen diegu, ikaslei edo, bueno, edo norrei, gurekin elkartzeko aukera, ba, alako gauzak elkarrekin egiteko. Eta baita ere, denporan zehar, aukera daukagunean, denporazkorik ez daukagu oso lanpetuta gaudeta, baina hasiko gara jartzen protokolo hoiek eta gure web horri aldean. Baina sartzen bazarete diybio.org web horri aldean hor munduko laborategi komunitarioen zerrenda aurkituko duzue. Eta hor eh, hauetariko asko zakabanatu dituzte alako protokoloak eta zetresnak erabili bendira eta programazioa eta bar. Mal. Baina bueno, hor dau beste aukera bat, gurekin hori lantzeko eta guztion artean ba, egiteko nolabait wiki bat hor informazio guztia egitzeko euskeraz batez ere. Bai, euskeraz eh, garrantzitsua. Eta azken galdera bat badek hau. Pasa ikastu berriro, esan ez, erderazko bertzi horik ez aldagoala? Zoritzarrez ez, baina behar bada egin behar dugu euskerazko bertzioa. Baita. Eh? Eta azken batean, bueno, hau ez da, gure helburua, karo, hau gertatzen da inbeste, estatu batuetan, e, pf, zait, e, Austrian, e, Suizan, hainbeste komunitate daude, eta izugarrizko produzioa daukate, irekitar. Guk egin nahi duguna da, hau, Euskal Herria, Herria ikarri eta gure izkuntzetan, ba, orkestea baita ere. Eh? Oie, garrantzitsua. Inglesa da izkuntza mundialo, baina bestek ere ez dira, aztu behar. Mm. lan duen eh? Oso garrantzitsua. Oie gila, oie, oie, ja, oie anantzako, lan du. Danantzako bali jau. Eta horren, ba, eskarrik asko hasi ikastola zure galdeatik an. Eta, ba, hola badaka, badak, hau, itxi ematia honi danai. Zose gehiago bakazu hau gehitzeko, eh? Bueno, bakarrik ba, ezkerrak ba, ematea. Ba, eskarrik asko danai. ikusen txulei, e, eta, bueno, e, zuen e, eh, bueno, nahiak eta erronkak baitere ere jaso nahi ditugu, ba, elkarrekin lantzeko eta ja urrengo kurtsoan ba, erronka horiek aurrera mateko posible baldin bada. Eta bueno, azker, eh, Vital Fundazioari, Vai. ze azken batean beraiek egin dute hau posible, ez da? Mm Hoixe. -hmm. Eberto, ba, besterik ez? Egun, nahi zan.